Kaixo, bideo honetan erakutsiko dizuet nola jarri argazkiak eta bideoak nola argitaratu public.site plataforma kolaboratiboan. Horretarako, badakizue public.site URL horretan sartu behar duzuela eta behin sartu eta gero, hemen ikusten ari gara, saioa hasita daukazuenean new story, hau da istorio berri bat edo post sarrera berri bat, klik egiten dugu, hemen jartzen dugu titulua eta esate baterako nire lehen sarrera demagun, hori dela bat zeozer ipintzegatik. Hemen plus zeinua agertzen da eta simbolo honek esan nahi du klik egin ezkero argazkiak sartu ahal ditugula ikono honen bidez edo bideoak beste ikono honen bidez. Esate baterako jar dezagun momentu batean argazki bat edo zein hauxe gif bat hemen ikusten duzue argazki pekoa ere idatzi aldugu, liburua, demagun, eta guain, klik egiten duzue, beste lerro pasarte bat edo lerro arte bat sortzeko, hemen klik egiten dugunean, ikusten duzue, idatzi alduzuela, ondoren, esate baterako, ondoren bideoa sartuko dut. Eta bideoa sartzeko egiten duguna honako hau da, klik egingo dugu, txikiagotu egingo dut, hobeto ikusteko, honelatxe, hobeto ikusiko dugu, holan hobeto ikusiko nauzue. Ondoren bideoa sartzeko, klik egiten dugu simbolo honetan, eta kasu honetan, insert helbidea. Horretarako nik bideo hau esate baterako demagun hau sartu nahi dudala. Nafarroari buruzko bideoa da. Hemen ikusten duzuena. Beraz, kopiatu egiten dugu URL-a. Kopi, goian agertzen den URL-a. Gelditu egiten dugu. Orain berriro itzuli fitxa horretara. Eta hemen, esan bezala, bideoa hautatzen dugu. Hemen paste, beraz, itsatsi egiten dugu helbidea eta save. Ikono berde hori sakatu eta gero ja automatikoki ikusi aldugu nola geratu den bideoa. Honelatxe txertatzen da, gero idatzi alduzue, nahi duzuena, honelatxe txertatzen da bideoa automatikoki hain zuzen txertaturik YouTubetik ezer besterik egin gabe. Eskerrik asko zuen arretagatik eta praktikatu, jakina.